Errutina jasaio Eko bizitza bakarra Da ezitzi Nekatua gaudelako Betiko modu Namestu ello gau Ez dela bilege Erdikan ez dele Uatea Bondala gala Ua Haupa ekipo, ongi etorriak Amaikanper saiora, gaurkoan ere aurreneko zatiarekin egin genuen bezala, bigarren parte honen unerik politenak utziko dizkizuegu, disfruta itzazue, gozatu, hartu palomita batzuk, eta guazen horretara. Indarrak hartuz aurrera itzen dugu Albuen zein daukozun gogoratuz Hemen badira benetan merezi dutenak Hainiketan zuratzetik nauzu Orduan minutu itxen dituzu Baina zugabeni tristetxu ibilinaz Biota betezta Haupa Iker! Kaixo, Simon. Zer modu zaude, jauna, ongi? Bai, eta zu? Ongi, hementxe. Esku artean dituzun gauzatxoak ikusteko irrikan, non gaude? Leo kanperen gaude, Iruñan lan egiten dugu, bereziki Noainen. Eta, hemen ditugun gure lanak eta hori irakusteko prest gaude. Eta, nahi duzuna, galdetu edo? Ikusten ditut hemen hiru furgoneta ezberdin daudela, guazen lehenengoa ikustera? Oso ondo, guazen. Venga, guazen. Arriskua duzu begiradan Ondartzan ikusten naiz zure ondoagan Bueno, Iker, lehenengo furgoneta hontan zertan ari zarete? Hau da, egiten dugun lan, azken hontan batez ere lan asko egiten ditugu tetxoak jarri. Vale. Bai, guri bezeroak eskatzen dizkigutelako, eta gero askotan beste pertsonei, beste enpresa batzuentzat egiten ditugula. Vale. Adibidez, Bambu Camper, Andoinen, eskatzen dizkigute asko, eta Alain eta konpainiari egiten dizkiezue hori horrelako lanak. da, oso ondo eramaten gara, eta, badaukagu kolaborazio antzeko tratu bat. Eta, eta hori, tetxoa jartzen ditugu hemen. Hau izango litzateke lehenengo fasea, orduan. Hori da. Furgoneta heltzen denean, sortzen duzue tetxoaren zuloa eta edo nola funtzionatzen da? Begira, azkenean egiten duguna da, furgoneta etortzen da, eta guk ustu egiten dugu. Gauza, eserlekuak kendu, plastikoak kendu, tetxoa kentzen dugu, eta behin hori dena kenduta dagoela, zulo bat egiten diogu. Vale. Zulo horretan, joango da tetxoa. Vale. Itxasten da, usten dugu itxasten, 24 ordu edo pixka gehiago bada hobeto. Bai, pare bat egun edo. Hori da, eta gero behin hori itxasita dagoela, barruko aldea egiten dugu, tapizadoak, egomeekin, pixkat polita utzi. Bai, itxusi ikusten den txasi guzti hau, estali eta txuku jarri, Hori da, argi batzuk jartzen dizkiogu, tomak jartzen ditugu goian bate mobilak kargatzeko, edo zein... instalazio elektrikoa orduan egiten duzue, probestuz zuloa egin duzuela, ez? Hori da, kableak entzun ditugu, uzten ditugola, pixkat dena lotu, eta behin hori daukagula, gero hasten gara dena itzaltzen. Eta gero, suposatzen dut orduan, behin tetxoa kasu hontan faltako litzateke ez, txukun utzi eta polit jartzea eta estaltzea, eta gero barruko altzariekin hasiko zinatekete? Hori da, behin goiko aldea egina dagoela, sartzen gara altzairuekin, bateriak eta hori jartzen. Edo, ohe altzairuak egiten. Kasu honetan, egin diogu bateria guzti hori jarri, elektrizitate aldea jarri, eta gero, beste hemen daukagun, beste altzairu orokor bat egin diogu baita ere. Eta gero, atzeko aldean egingo diogu ohe altzairu bat. Vale, oheko altzari simple horietakoa, ez? Hiru modulo edo pare bat. Hori da, orduan oso kompleto gelditzen zaio, zen hemen beko aldean lo egin dezakezu, baita ere goiko aldean. Baukazu, gero ikusiko dugula, ura, daukazu bigarren bateria bat, baukazu poza bat gauzak garbitzeko, hori da, eta daukazu baita ere, hozkailua baita ere, Osea, que kompletoa den altzari bat prestatu duzue? Bai, pixka txikia, furgoneta txikia da, baina gauzak desente. Hementxe dakagu ohea erdi alturean, bakarrik handa ohe bat, 130ko zabaleran eta bat 82 zentimetroko luzeran. Eta apuratu egin duzu hemengo zirrikitu guztiak hartzen, ez?
honek egiten dutela sartu, eta gero ja koltsoia, hemendikan 10 zentimetrotara dago, orduan ja hortzen dutu luzera guztia. Vale. Furgoneta hau orduan prestatua dago 2 pertsonek bidaiatu eta 2 pertsonek lo egiteko, ez? Hori da. Vale. Eta behan Eta dugu zergatik ditu zulo hauek, adibidez? Zulo hauek daukate koltsoia transpiratzeko, Vale. hau somiar estensible bat bezala, hemendikan egin aldugola, Ah, 2. edo honea atarri, Karo, orduan handikan ere... hartzen ditu gauzak, olako tabliak kendu alda, Vale. hemendikan gauzak Osea, kitaipon modukoa da tabla hori. sartzeko, Vale. eta justu hemen behian dakagu hortxe kalefazioneko sistema, Hemen behan. hemen behian, Vale. eta hemendikan Ah, 2. Ah, orduan, Osea, hemendikan dagoela- eskuragarri dago, Hori da. baita hemendikan ere. hori, hemen sartuko ditu silla, mesa eta, kanpineko gauzak, eta justu hemen dakagu txikiagoak, eta hortxe dauka bomba, hemen paseko instalazioa, eta justu hemen maletero. Orduan hemen ere, atzeko parteko zirrikitu guztiak erabili ditzake Hori da. bezeroak. Hori da. Gero hau da dana polipiel gogu tapizatzen duguna. Zuek egiten duzuen hemen? Egiten duguna. Normalean jendeak egiten duena da plastikokozko piezak ja erosi eta jarri, eta honek ematen dio berotasunan pizkat, hori da, gozotasun da, ze azkenean ohean gaude, gero hau ateak izten ditugunean, plastikozko gauzak egiten bai mazu lo, ja, Ja, molestatu egiten dizu. ez da oso erosoa, ez? Vale. Toldoko palua irekitzeko. Eta hemen orduan, ohe bakarra dugu furgoneta honetan, baduzu edo badugu ikustea literadun furgonetarik? Bestean, umarga beste... Bai, guazen hori ikustera? Venga, guazen. Obretan, dakotan, guk apurtu dugu, euria erruzari du. Ikusten ez dena ez da existitzen, da ikusten dena zena izfidatzen, egia donostiko... A ber, hartuko dugu maila. Bueno, hemen daukat, pues, a ber, hau da oso praktikoa niretzako, igual beste batzentzako ez, baina, niretzako, hau da, barruko maila, vale? Barruko maila jarriko dugu orain, eta hau da kanpokoa. Vale. Kanpokoa bi aulkideekin. Vale, hemen kanpoan txiringoa montatzeko. Hoixe, Gero, hoixe. atzeko aldea saltzen diguzunean, Venga. aterako ditugu Aterako akaso dugu ere. gauzak. Venga, vale, bai, hobeto. Jendeak ikus dezan. Nola montatzen duzun zuk zure txiringoa. Hori da. Eta hau, pues, begira, oso sencilloa da. Halaxe, Vale. eta garen. Claro, ja, mailaren hankak badu furgonetaren altuera, ez? Bai, Edo... bai, dago berdin-berdina, bai. Eta hor jartzearekin, Hemen ditu biklak Vale. egiteko, vale, aseguratzeko. vale. Eta, bueno, pues, jarri dezakezu hemen, edo haratago, edo onatago. Claro, eta hemen esate duzun bezala, pues, bazkaldu da faltzeko 4 pertsonek inolako... Bai, hau bota problemarik dezakezu gabe. ere pixkatatzerago, hauka satitxo bat gehiago botatzeko. Eta, bueno, eta gero, pues, hemen kajoiak. Kajoiak hau erabiltzen dugu janaria sartzeko eta hola. Despensa modukoa? Despensa janarikoa, hau da, pues, hemen produktos eta horrela, pues, denetarik. Osea, eta guztia da edukiera, ez? Osea, sartu alizateko nahi duzun Bai. guztia. Bai, hori da. Sukalderik normalean, igual, edo, antzeko furgonetetan, sukaldea eduki ohi dute Bai, hemen hango apaletan. Bai. Kasu honetan, honek badu gas instalaziorik? Ez daukat gas instalaziorik eta ez daukat sukaldea fijoa. Daukat portatila. Daukat 3 sukalde mota portatilak, hemen gainean jartzen dugu, hemen gainean egiten dugu, garbitzen dugu dena eta jaso. Eta ikusten dugu hor azpian, bueno, lehen erakutsi diguzu, hor baduzula oskailua. Oskailua, bai. Oskailua konektatua dago Bai. de serie dagoen bateriara, bigarren bateriarik duzu, edo nola? Hoize, bai, astut esatea, bai, hemen behan dauka 3 kajoi, ez? Bai. Eta erdikoan daukat bateria externa bat, bateria auxiliarra. Vale. Eta da, pues, kotxekoa baino handiago, da nahiko ona. Eta horrekin, pues, furgoneta itzalita dagoenean, erabiltzen da bateria hori. Vale? Vale. Orduan hemen daukagu bi salida 12 voltios eta USB. Orduan kargatzeko mugikorra, neberarentzako. Eta bateria beste egun batzuetan ikusi izan ditugun furgonetek, Bai. baditute modu ezberdinak kargatzeko. Alde batetik dago
aukera ibilgailua martxan dagoenean kargatzekoa, Vale. eguzki plaka, Ah. eta batzutan kanpoko entxufe bat. Zure Vale. kasuan, ze modu? Bakarrik kotxeari dago konektatua, bai. Vale, Bai, bai. eta autonomia aldetik zer moduz? Pues oso ongi, lau urtetan aldatu dut behin. Ados. Ukitzen zelako, igual, baina, baina, autonomia, ez dugu jartzen mikroondas bat. Ja, bai. Edo hile sekadore bat, ez. Pues, erabiltzen dugu, pues, hori, pues, nebera bai, gastatzen duela asko, baina egun osoa jarrita eta Vale. ez da gertatzen ezer. Eta gero nebera dauka osgailua eta izozgailua ere. Dos. Bai, eta gero... Doble funzion horrek lagunduko dizu pila bat. Bai, pues, jaten zara mendira, eta nahi duzu ora fresko gotea, jartzen duzu azero, eta iaiei izoztuta. Vale. Eta gero jarri daiteke ere, 24 gradutara edo horrela, eta da, bero gailu betzala, minio hori ez dut erabili. Ez dut ikusten praktikotasuna asko, minio, bai, pues, bokata bat berotzeko, pues, igual ere balio du, ez dakit. Hori neguan ikusi. Igual neguan, bai. Eta hemen eserita zauden hontan, Bai. bi pertsonek bidaiatu dezakete ere, ualarekin, eta dena? Bai, begira, furgoneta dago katalogatua autokaravana bezala. Vale. Erosi nuenetik. Eta, bueno, pues, bentaja du, pues, jartzen diozuna, ez duzula homologatu behar eta hola, mino, ez diot jarri gauzak homologatzeko, mino, bueno, pues, norbaiteri igual ongi etorriko zitzaion. Eta gero, autokaravana bezala dagoela katalogatua, da 7 pertsonentzako hau. Vale. Osea, 2 aurrean, 3 hemen, eta gero 2 hemen atzean, bale? Orain, erakutsiko dizut... Osea, jarri daitezke beste bi pertsona horratzean. Hoixe bai, dago, bueno, jarri daiteke respaldoa goruntz eta da eserleku bat ere, atzekoa. Jode. Bai. Hori bai enuela sekulan. Begira, eta erakutsiko dizut gauza bat, horreitu nahi zela orain, maila hau ere jarri daiteke hemen. Eta egin dezakezu egongela, egin dezakezu atzeruntz. Bai zera. Bai, begira. Hori ikustea badugu atzeko parte ikusten dugun bitartean? Bai. Erakutsiko diguzu hori? Bai. Venga, Venga. Osta, hori bai ez nuela ikusia, Begira, nahi baduzu, kenduko dugu hau, eta... Kenduko dugu hau, gero jarriko dugu. Hartuko izu nahi baduzu, Vale, Eutxiko dizut. begira. Horrela igual lobeto. Vale. Vale. Eta begira nola jartzen da hau, egingo dugu, hola? Eta jauko asu zerlekua aruntzez. Vale. Orain, guazen atxeruntz. Eta hau. Egiten duzu, hola? Ai, ba. Vale. Hola, gutxi gora bera. Eta hori bota dezakezu atxeruntz, oraindik. Claro, eta orduan egon gela bilakatzen zaizu erdiko partean ordez atzeko tarte Bai, horretan. ere egin daiteke horrela, bai. Orduan, gero botatzen duzu aruntza, ez, lehen zegoen moduan, Hoxe, eta bai. oe bilakatu egiten da, hori lau jartzen duzunean. Hoxe, Vale. hori da. Nahi duzu jartzea, hoea? Bai, igual ikusiko Ikusteko, du nola bai. egiten duzun. Gero ona du, pues dela horrelako lodia koltsoia, ez? Bekoan, behan, eta goian da pixka finago. Orduan ni nahiago dut egitea lo behan. Bai. Eta, pues begira, oe egiteko, pues berdina. Horlaxe, Claro, baditu hemen errai batzuk, ez? hori da, belkro batzuk, hori da, Vale, erri batzuk. belkroarekin. Uste dutzu, hola? Orain sofa moduan, ez? Hemen iluna bar bat edukiko bagenu, sofa moduan jartzen duzu. Hoixe, bai. Osea, debaten du joko bat, hau, dela Bai, izugarria. Ondartza ondoan parean bazaude, pues, pues igual neska hemen esnatu gabe oraindik eta zu hemen sukaldatzen, ez? Eta bista hauekin, pues... Hau ekipo, ongi etorriak 11 persaiora, gaurkoan Iruñan gaude eta furgoneta berezia dugu erakusteko. Ez, broma bat dela, nirea dugu hor aparkatua, txokoa prest, beraz guazen nire gurpildun etxea, ezagutzera. Bueno, ekipo, ikusten duzuen bezala, hemen baduzuen nire furgoneta. 2009 urteko Fiat Ducato bat da, txuri-txuria, kolore aldetik nahiko diskretoa, edo zein tokitan aparkatzeko modukoa jendeak igual jakin gabe nire gurpildun etxea dela, eta tamaina aldetik L3 HB tamainakoa da, beraz, zutik egon naiteke inolako problemarik gabe, eta luzera aldetik duen distantzia horrek ematen dit aukera, egongela txukun bat edukitzeko, hozkailu fin bat, eta gero sukaldetzeko, sukalde dotore bat, esan genezake. Gerora erakutsiko dizuete lasaiago, eta kanpotik ikusten duzuen bezala, han gorri ikusten den hori bada antena, ze bere
bere barruan ere telebista jartzeko aukera dut, naiz eta nik ez dudan erabiltzen eta kendua dut, baina badu antena telebista ikusi ahal izateko, hor goian ikusten zuen lerro txuri hori izango litzateke toldoa oso gutxitan erabili izan dudala, azkenean beharrezkoa duzulako edo kanpin batean edo autokarabana area batean ibili horrelako azalera edo perimetroa luzatzeko objektuak erabiltzeko, eta kasu honetan aparkatuak gauden parkin hau bada nahiko berezia, ze pasaden urte osoa eman nuen hemen bizitzen. Orduan, ongi baderitzozue, etorri nirekin, eseriko gara hor, txokoa prest daukat, eta azalduko dizuet pixka bat nire furgonetarekin emandako bilakaera. Guazen, torri. Bueno, ekipo, furgonetako zerrikitu guztiak erakutsi aurretik, gustatuko litzateke pixka bat testu inguratzea, ez? Kokatzea neure burua nola heldu den horrelako gurpildun etxe bat edukitzera. Duela 10 urte hasi nintzen, banun kotxe zar bat, eta kotxe hortan eguneko eskapadak edo egiten nituen, mendira edo hondartzara, eta hasi nintzen kuxinak eta edredoia edo izarak bertan sartzen. Egia da, oso kutre edo nahiko simplea zen kanperizatzeko modu hori, eta ezin nuen egun bat o gau bat baino gehiago bertan eman. Baina hori izan zen nolabait atea mundu hontan sartzeko. Gerora azkenean egin izan nuena izan zen furgoneta txiki bat hartu nuen, busek eta zuren kanperrekoek erakutsi zigutenen antzekoak, Berlingo estilo horietako bat, eta aitarekin etxean sortu genuen altzaritxo bat, YouTubeko tutorial ezberdinak ikusten, azkenean orain pertsona guztiok badugu eskura informazioa gure gustoko edo gure beharren arabera nolabait kanperizazio bat sortzeko, eta material super simpleekin hasi nintzen horrelako bat egiten. Denbora urte bete edo eman nuen furgoneta horrekin, eta oso azkaro hartu nintzen txiki geratzen zitzaidala. Orduan, nire benetan duela 10 urteko ametsa bai bazela horrelako katxarro bat edukitzea, baina oso urrun ikusten nuen, esaten heldutan edo dirua aurreztekotan edo ez dakit, Euskalo, hemendik urte batzutara eukiko dut horrelakoren bat. Eta orduan hartu nuen trafik tamainako bat, aurrekoan Andonirekin hemen Mendillorrin egondu ginen horrelako bat ikusten, eta nire kasuan ez zuen Westfaliarik, ez zuen tetxorik. Beraz, naiz eta Berlingo batetik horretarako aldaketa nahiko nabaria zen, ze barruko espazioa asko handiagoa zen, falta motatzen nuen zutik ibiltzearen kontua, ez? Eskapadak eta bidaiak luzeagoak egiten nituen, gogoratzen ditut Euskal Herri mailan egindako hainbat bidai, baita peninsula mailan egindako bidaiak, bino, gero sentsazioa zen, bertan 3-4 egun ematen zen dituenean, etxera bueltatzean geratzen zinen nolabait makurtuta, ez? Simurtua bezala. Eta kasualidadez, oso laguna den Igorrek bere furgoneta saltzen zuela, esan zian, jo, Simon, lagundi dazu argazkitxo batzuk egiten salmentan jartzeko. Ze guk autokaraban handiago bat erosiko dugu, eta orduan nik bere zenuen inolako intentziorik furgoneta handiago bat erosteko. Baina, hau erakutsi zidanean, egunean izan zen, ez dakit, fletxazo baten antzekoa. Flipatu ninduen furgoneta ikusi bezain pronto, baina oso zaila iruditzen zitzaidan, batetik besterako saltoa egitea, ez? Eta orduan esan nion, jo, Igor, ea aukera dudan nirea saltzeko, eta saltzekotan, ditudan aurrezkiekin, zuzenean erosiko dizut zuri. Bueno, Xabi, atxaldeon, gizona, zer moduz? Ongi, hementxe lanean. Ongi, topera. A ber, orain atxeden pixka bat hartzen dugun, hemen aurrean ditugun hiru hauekin. Ze daukagu hemen? Kasu honetan badauzkagu, egina ditugun espuma eta bizkoa itxasita ditugun espuma batzuk. Kasu honetan 6 zentimetro eta biko espuma eta bizkoa, 7 gehiru eta 10 eta 5-koa. Hauek egina daude, ekartzen dute fabrikateia eginak. Jo, zuek hemen forma mozketak egingo zenizkiete. Egiten ditugu mozketa desberdin egiten ditugu, bai. Eta ze alde egongo litzateke, erosotasuna bakarrik izango litzateke legoken aldea? Bai, hori urduenta lodiera gehiago izan, komodagoa da.
Txeko koltsoia badituz, adibidez, 20koa dira, ez, 20-25 zentimetro, hori, soliditasunarekin jokatu dezakezu, eta komodotasuna, hori, eta... Eta bizkoak adibidez, bizkoak du garrantzi gehien hemen? Esan nahi dut, nik azkenean, hau izango balitz nire furgonetako koltsoia, honek ikusten duzuen bezala, hartzen du nire eskuaren itxura hartzen du, baina orduan, honek absorbitu egiten baldin badu nire pixua, beko honek ze demote egiten ari du? Bizkoa bete behar du, bere base bat behar du, espuma base bat behar du. Bizkoa bakarrik ez den da jarri. Jarri behar duzu base bat, gogortasun desberdinarekin. Kasu honetan, normalean guk 30 kilokoa jartzen dugu, suabean, badago gogorran, eta suabean, guk jartzen dugu 30 suabean. 30 suabean? Bai. Zergatik suabeentaz gogorran? Gogorrago da. Igual bizkolastik, bizkoak egiten dizu lanak. Bizkoak egiten dizu, baina baseak gogortasun hori ematen dio espuma berdeak, 30ko kilo gogorrak. Vale, eta lehen komentatu du, gogortasunaren arabera, behin zuloa edo behin zure forma hartua duela, ez duela berriro hartzen. Bizkoarekin berdina gertatzen da? Hau da, bizkoak badu ere kaduzidadea, esan nahi dut. Honek itxura hartzen du, ez? Nire eskuarena edo nire gorputzaren hartuko luke. Helduko da momentu bat zeinetan elitzateke berriro bere formara bueltatuko? Urteak pasatuko... Azkenean bada... Aguantatzen du, bizkoak urte asko aguantatzen ditu. Baina azken finean, espuma ere bada, ez? Oso espuma mota bada? Desberdin beste espuma klase bada, ez da egitea, beste hori badauka, beste funtzio badauka, espumarekin desberdintasuna. Osa, nahiz eta itxura zantzekoa izan? Desberdintasuna dauka, bai. Bale, zenik bere garaian ez, oain furgoneta berri hartu nuela, esan nun, lehenengoan ez bezala hartuko dut, bizkoa eduki dezala, eta esaten nun, ez dakit zergatik egiten diren horrelako aldaketak, baldin eta bizkoa baumen bada, ez, el sumun, jarriko jot dena bizko, baina ezin da jarri, ez? Ezin da, base bat behar duzu, hartarako. Zuk aukeratu behar duzu, ze gogortasuna nahi duzun, azpian jartzea. Beraz, bezeroa etortzekotan, eta kasu honetan 3 aukera hauek eskaintzean, prezio aldetikan eragin eukiko du, bizko gehiago jarri? Bizkoa, adibidez, espuma honekin adibidez, igual da 3 aldiz garestiago. Espuma 10 zentimetro eta 3 zentimetro, kasu honetan 3 zentimetro bizkoa, prezioa berdin izaten da gutxura bera, 3 aldiz, 4 aldiz garestiago izaten da bizkoa. Baina, gutxiago jartzen da baita. Ez da jartzen, asko bezala normalean 5 zentimetroko bizkoa jartzen dugu. Eta ja da, koltsoia, elegante bat, ja, deskasatzeko, ongi deskasatzeko asteburua, oporrak. Bai, osea, kaina edo erabilera handia ematen dion pertsona bati gomendatuko zen. Bai, pixu handiko bati, edo, komoditatea, eta pixu handiko bati. Hau izan erosoena, eta hau, xumeena edo? Bai, xumeena edo, azkenean, honek 8 zentimetro ditu adibidez, ez dakazu... 8 osora, ez? Osora, gehibikoa. Jende, kabineta txikia etortzen denean, ez duzu tokiri handirik Alako bat jartzen bai duzu edo alakoa? Asko nahi, bat dirudi gutxi dela, baina 2 zentimetro notatzen da. Osa, gehiago, 15, izango zen sartu barko zinateke presioan. Eta furgonetan posible balitzolan, neurri tarte horiek inportako ez balute, ze da gomendagarriagoa? Diru apur bat aurreztu dalako hartu, o erdibideko hau? Estandarran, normalean nik esaten diet, alba duzu 7-3ko hartu hau baino, eta prezio asko ez da aldatzen ez da. Eta gutxi pixka gehiago gatik kasi komenigarria da, pixka bat, lodiago, kasu honetan, zentimetro bat bizko eta espuma gehiago jartzea. Ikusi dugu hasiera-hasieratik ez, bezero bat hona sartzen den unetik, zelako harrera egiten duzuen, zenolako lehen gaia duzuen, ikusi dugu ere mozketa. Aukerarik legoke hau bere azkeneko produktu, azkeneko emaitza zelako ikusteko? Bai, baduzu hori badaukagu hor espuma bat mozteko, eta hor baditugu 115ko kasu honetan estandar batzuk, direla 3 zatitan egiten diren estandar bat. Hau 115ko zabalera, eta 180ko kasu honetan luzera. Badago beste bat 120, 180, eta beste bi daude 155, 180, eta 150, 2 metro. 180 barkatu. Osa, txikiena badaukagu hor egiteko, osa, nahi baduzu, joan gaitezke eta egin dezakegu. Bai. Ja, ba.
Bueno, Oskar, ikusiak nituen olako egongelak, baina igual horren zabalak eta hemen batzutan autokarabanek eramaten dute halako bestelako eserleku bat, ez? Enuen ikusia furgoneta batean. Zer dela eta, ezakit, no esaten da, distribuzio hau? Distribuzio, alde batetik familia hundiek dago eta askotan lagun kuadria egoten eta askotan elkarrekin egoteko aukera, zabalero honek eman iten dio, azkaren konturatu bat, 2, 3, 4, 5 persona, eta hemen beste baiarrizko 6 personantzako aukera ematen duelako. Eta guk prioridade azkenen, egun gela ematen duelako, ez da bestengatik, ez da huegoa, eta deuse, da azkenen amplitude hori sensazio. Beste furgonetan ikusi dugun bezala, adibidez, sukaldeak ez du tamaina hau, ez? Bestean luzeskagoa da. Bai, baina hau induziokoa da, hau elektrikoa da. Osea, zukeko igual ikusi dituzunak izaten dira normalen gasazkoak. Bai. Eta guk adibidez hemen, ni nahi nuna zen, litiozko bateriak eta haulako aurrerapena duen lakoz eta hori, litiozko bateriak kapazitatea badaukelako zera gutxi. Osea, azkenen nik hemen aizego gitu ere badauket. Martxan jarri dezaket nik. Eta induzioare bai, eta gero labetxo txiki bat badaukete bai. Orduan, eta guzti hori baduzu litioak bermatzeizulako autonomia guztia. Gaur egungo bateriak ematen duen kapazitatea hori izugarria da. Orduan noen litiozko bateria txiki batekin, 100 kilo gutxio pisatu dezaken bateria batek, leheno baino bikoiztu, osea, kapazitatea bikoiztu. Bueno, ikusten duzuen bezala, dagoeneko ongi aparkatuak gaude, izan ere kotxearen furgonetaren 4 gurpilak marra tartean daude, beraz, orain berez kanpora edo zer atera gabe, edo zer gauza egin genezake. Eta azalduko dizuet nola topatu dudan txoko hau. Bidaiatzeko askotan erabiltzen duen aplikazio bat da, eta orokorrean aurreneko bistazo bat botatzeko asko erabiltzen dut, baina gero bestelako aplikazioak nahiago ditut. Park Fortniteren inguruan ari natzaizue. Ikusten duzuen bezala, hementxe Alzuzako zonaldea markatzen du, eta parking P ikur honekin markatzen digu hemen aparkatzeko aukera dagoela. Logotipo ezberdinak topatu ditzakegu, eta segun ze furgonetarekin gauden, eta segun zelako erabilera egin nahi dugun toki hortan, batera edo bestera jo beharko genuke. Ikusten duzuen bezala, P markako hauek esaten digute doako parking bat dela. Edozein ibilgailuk aparkatu lezakeena. Beti ere, esan bezala, mugetatik edo marren tartean gurpilak sartuaz. Autokarabana bat edukiko banu, zabalagoa dela, hemen ezingo nuke aparkatu. Izan ere, itxuraz ez baitira oso zabalak marka hauek. Baina, zuma atzera egiten baldin badut, ikusten duzue zelako parking mordoa edo txoko mordoa agertzen zaizkigun, ez? P horia daramaten hauek badira ordainpeko parkinak. Eta gainera, gehienetan ez dute lo egiten uzten, edo bertan lo egiten uzten. Hori lehen azaldu bezala pintzekin hartzeko kontua da, izan ere, ibilgailua ongi jarria balego, ez litzatekelako arazorik suertatuko bertan lo egiteko. Baina, normalean igual Iruñako auzoren bateko kaleak izango dira, eta igual ez da tokirik erosoena lo egiteko. Adibidez, hemen gauden toki hontan, Oioki Altzuza inguru hontan, lasaitasuna dago, ez da kotxe askorik pasatzen, eta orduan, bai, aproposa dela hemen lo egiteko, ez? Apur bat aldenduak bagaude ere. Gerora, ikus ditzakegu halako moreak diren logotipoak. Hauek informazio gunei egiten diete erreferentzia. Turismo egiterako orduan, izan daitezke ofizina edo bulego ezberdinak, ez? Turismo bulego ezberdinak, edota arropa garbitzeko labanderia delakoak. Mapan kuskuseatzen jarraituz gero, topo egingo dugu merendero, formako edo beltzak diren logotipo hauekin. Martxan zaudenean eta geldiunetxo bat egiteko oso aproposak diren tokiak dira, normalean berdeguneak izaten direlako, aplikazioak berak ere markatzen dizu bertan ez direla bertan lo egiteko sortuak dauden tokiak, baizik eta itzalpean ibiltzeko edo merenderoren batekin bazkaldu ahal izateko txokoak. Eta interes handikoak zaizkit batez ere autokarabana marka daramaten horiek. Kolorez berdinekin topatu ditzakegu. Gorriak direnak ordainpeko autokarabana areak dira. Berdeak direnak ordez
badira autokarabanareak, baina doainik diren hoiek. Eta zergatik interesatzen zaizkigu? Ez direlako soilik autokarabanentzat prestaturik edo furgoneta, kanper furgonetentzat prestaturik dauden tokiak, baizik eta bertan, begira, ikusten, ez dakit ongi ikusten den, hauetan hainbat logotipo agertzen zaizkigu. Ur txorrota, honek esan nahi du gure furgonetaren ur deposituak bete ditzakegula, ur txorrota baino azpitikan, ikusten duzu hemen hirugarren honek esaten digu ur zikinak bota ditzakegula, eta gainera komuneko ur beltzak ere bota ditzakegu. Gehienetan bezala badu aukera zaborrontziak edukitzeko, eta honek faltan duena izango litzateke komuna. Ez du komun publikorik, beste batzuk bai edukitzen ohi dute. Aplikazio hau oso erabilgarria da, erabiltzaile gehienek argazkiak eskegitzen dituztelako, zuk ideia bat egin dezazun tokia nolakoa izango den, ez pixka bat aruntzaio jo aurretik, jakin dezazun nolakoa den tokia. Batzutan ez daukat iritzirik, galduta nago baina bizirik, diot nik. Batzutan asko ez omen daski, dena eman duenak badaki, zergatik. Batzutan nere izena azten